Nire autotono papera plantzan eta sanoki bete nuen, isilik geratuz. Karkasail diskretu bakotzien, urrezko hortzak agerian uzten zituzten emazte biziki ederrak gelara erratzen mirestu nituen, banaka. Larrazken aireko jantziz apainduak. Biloak hori eta koloreak gorri, gutxi zakuak eskuetan. Ardimarrakek eta joare ozenez alegaretzen zuten irakurtokia, Chanel 5 urrinaz tenpotzen zutela. Agurtzen induten zenbaitek lagunaren aldamenean nengoelako, baina orokorki, ez nintzen politeziaz aurkitu gau hartan. Bat-batean argiak hil ziren, aulki erotzak biderkatu, azperen estiratsuak hauteman, 17 estu lidor, samarraz eta txapelaz bestitu aukeslea, punpean upetu zen taula gainera, fitxa txikiak zeuzkan aurrean, dekalmatu behar zuten lau bardoen biografia elementuz beltuak agian, jakitate herrikoilaren indurarera mugetan amil, izenak eman zitun. 1, 2, hasi zen. Martxan da, beno, gauon denoi lenik. Arras berezi honetan, lau hartzain poeta entzunen ditugu. Joanes Katxun, Joanes Mentasun, Joanes Beitzun, eta azkena Joanes Kapatxun. Beren bortuetan libreki eta botereetatik urrun kreatzen duten iparralde barnealdeko lau poeta honenak. Kultura ministerioak, eskual kultur erakundeak, hizkuntza kontsiluak, Euskal Eskualdeko eta departamentuko kultura zerbitzuak. Denek batera, arras berezi honen antolatzen lagundu gaituzte. Eskerrak guztiei. Batutako dut erranez gure gaurko lau hartzain poetak doainik etorri direla. Artearen amodio soilez, txaloak otoi.